Importantea da, 21 urte betetzen direlako garrabian, eta noski, fetxa hori ahaztezina da, guretzat. Kontuan eduki behar da, hau 83. urtean gertatu zala, baino bukatu gabeko historia bat dala, egun ere. Tolosako herritarrekin konpartitzea. Gure samina, gure betekau, pixka bat zinema ikusi eta gustutzen laguntzen duen hori, Tolosako gure jendearekin eta gertukoekin banatzea garrantzitsua dela, niretzat. Aditasuna udalengatik, baita produktorengatik, nire ustez, familiarentzat inportantea dela. Gaztetsua gure iruditzen zaigu atzokoa dela, baina klaro, duela 30 urte hasi izan. Eta beste erarik ez da egon gauza hauek ikusteko, eta hauen atzean dauden beste hainbat, lehi honek iriko jarritzen beste hainbat, eta hainbat indarkeri, eta baita ere ez dira egon. Eta honek balio behar du beste indarkeri hori dena ileioa irikitzeko, batea irikitzeko eta ikusi alizateko. Ez gazteek ikusteko baita ere, bueno, mina egon da eta lan aldetik, baina besteko minak egon dira hain gordean eta hainbeste min dago, hainbeste. Gurea Joxi eta Joxaren azaparte hainbeste dago, eta izan dedila leio bat ez hau irikiko duna beste hori dena gogoan izango dituguna. Ni pelikula ostean isiltasuna behar nuen ez nintzen gai hitzaiteko denbora tarte batean. Tripa guztiak munitzen dizkizu, baina ikusi beharrekoa. Komendagarria eta fikzioa izan arren pelikulan oinarri errealista asko dauzka eta zentzu hortan nik uste balio dutela iraganera pixkat ikusteko eta zer gertatu zen, zer nolako astakeriak urrut ziren herri honetan eta batez ere, belaunaldi gazteak ere ikastezaten eta etorkizuna beste modu bat ere ikidezaun, ez? Denon artean, elkar bizitzan eta elkar errespetu hortan, ez? Eta nire aldetik izango dut lehenengoan kriston sustoa aztu nola. Kriston sustoa, pentsatu diz nola, baina atzoko kontuak dira eta ezin dira joan zinera, ez da hortiken, gero pixka denborakin, jendearekin hitz egin ez da lan duiz, onartu dut ondo dagoela, ondo egongo dela, beharrezko izango dela, eta prozesua beha bizitu dugu oso gozotik. Beraie gurekin kontatu dute beti egon dira gure ninatzen esate baterako, eta orduan alde hortatik ondo hartu dugu. Egun, hainbeste aldiz entzuten den memoria, memoria historikoa, justizia, egia, aitortza, bai, hori dana oso ondo dago. Baina herri honek behar duena da denon memoria. Fetxa guretzat oso inportantea da gogoratzeko ze bizi izan dugun herri honetan eta horretik gaurko estreinaldi hau oso garrantzitsua da. Herri honetan sufrimendu asko egon da, alde guztietako sofrikarioa izan da eta nik uste dut badala garaia guztiok dana ezagututa eta sofrikario guztiak errekonozituta aurrera egin ahal izateko eta horretarako aitortu egin behar da. Bueno, pelikula gogorra da, baino egilare eta gertatutakoa oso bezain gogorra da. Hori erakutsi nahi dut eta hori ikusten da. Hemen, Espainia guztian bezalaxe, hemen bereziki noski, bizi izan ditugu oso hemen agertzen dien olako egoera asko eta urte askoan. Esan, historia ezagututare ikaragarria da, ez? Gaina eszenatokiak, pertsonak eta ezagunak balima dira, ez? Nik uste dut merezi dula ikustea realidadearen gordentasuna ere ezagutzeko, ez? Uste detona dala plazaratzea. Medio batzuk esan dabe, no, eski jugábamos en casa. Izu, horrelako zera beti entzungo dugula. Ikustu jarrera ona izan dela. Posik, egia esan. Jentea oso posik egon zen, nahiko hunkigarria izan zen guretzako, eta horretatik gustora. Nik uste eta aktore batentzako horrelako pertsonaia bat egitea erreala izan edo ez ja, pertsonaia potente bat da eta nik uste eta opari bat, hasi berria den aktore batentzako batez ere horrelako zerbait egiteko aukera izatea, ez? horrez gain pertsonaia errealak izan da eta horrelako historia bat kontatzeko aukera izatea oso garrantzitsua iruditzen zait, eta zentzu horretan ebai oso eskertuak horrelako historia bat kontatu ahal izateaz, ez? Baina orain gogoratzea eta bati bat gertaera horiek nola izan ziren eta Joxi eta Joxan gogoratzeak samina, tristura eta begiak ixteko gogoa sortzen du, ezta? Oso gordina da, kontua da, egia pelikula bezain gordina doare gordinagoa izan zela, ez? Halako gertaera bat ikusteko eta ezagutzeko aukera izan dugu, eta nik uste dut pelikula hau behar beharrezkoa zela, eta nolabait herri honen memoriaren zati bat islatzea lortzen duela, eta horregatik eta ezinbestekoa, zalantzari gabe. Nik ikusten nuena zen, pelikula, filmea, historia bagenekien denak ezagutzen genuen, baina egia da oso modu esplizituan, oso modu gogorrean ematen duela, eta nik uste baina kalidade honarekin. Nik uste benetan, segurunez, belaunaldi berrientzako importante dela beste batzuk lehenagotik ezagutzen duen historia hori ezagutzea filme baten eskutik, eta nik uste azkenean segurunez oso filme beharrezko dela, eta aldotatik bintzat gustatu zait, eta nik uste jendeari gomendatzeko moduan nagola. Hau izan liteke gure azkeneko hamarkadotako filma. Filma honeko zondo laburbiltzen du herri honetan zer gertatu den azkeneko hamarkadauetan. Kontatzen du, estaguaren aldetik, estaguaren biolentzaren alde hortatik. Izan liteke gure gatazkaren Irlandan, El nombre del padre ontzen bezala, Txilen misin, Cry Freedom egontzen Ego-Afrikan, Argelen egontzen la batalla Argel, Gilo Ponte Korban filmak, eta uste filma hau izan litekela, filma honek jokalezakela paper hori kanpoan. Balioko du, orain arte izkutuan izan diren egi batzuk agirian jartzeko, eta azken batean memoriak lagunduko digu baita ere, besteen inguruan jartzea, sufritu dutenen inguruan jartzea, eta balio beharko luke azken batean bizikidetza lortzeko gure gizartean. Eta batez ere besteen iritziak eta besteen ideiak konpreintzea beharrezkoa da errespetatzeko. Joxi eta Joxanen arrebak esan duten bezalaxe, pelikularen hasieran erabat ados nago, eta da ikasi behar dugula eta jokatu behar dugula elkarri errespetatzen beraien ideiak. Bueno, hor nonbaiten irratien esan zuen Pilizabala gogorra dela, baina bizitza dela benetan gogorra, ez? Hainbeste urtetan entzun ditugunak eta irakurri ditugunak eta iruditan ikustean, impresionatutea unkitu egiten du eta momentu batzutan, ezin eutxi, ezin iraun ez. Bueno, nik entzun da nauken pelikula korra zala, baina zuzenen ikusetenen oso gorra iruditu zait. Osea, iruditu zait egia dela kontatzen duna eta benetan oso gorra, oso. Nik uste beti pentsatu izan duela gorra izango zara, baina irudikatzea pelikulan izan da, netzako izan da, agian, ematen du ez duela ikasi, baina oso gorra egiten da pentsatzea, horrelako impunidadekin egitea aukela olako gauzak, inungo zei gabe, eta gaineaz, herri honetan zenbait jende gauzeiek orain arte tapatu bezala egin dituzte. Bueno, pelikula nahiko gorra iruditu zait, bai, banekin gorra izango zala, baina, bueno, realitatean parte da, eta, bueno, esperotakua, bai, realitatean islatzen zuen pelikula bat izatea izan garrantzitsua da nik uste lortu bela eta... Ni gaztia naiz eta igual ez dut sobera bizitu hori pasatu zen momentun, bino ikaragarri inpaktatu ziela, uste dut dela pelikula bat zalantzarik gabe egin barra zena, eta aurkezpen irarran duten bezala, ojala unitz edatzia, unitz zabaltzia eta jendik ikustia ze pasatu zen, eta zoritxarrez oraindik ere hainbat kartzeletan ze pasatzen den, ez?